Behin alta eman da gunean, eta bertara joaten bazarete, zuen izen eta pasaitzarekin sartuta sortu ahal izango dituzue postalak, oso horreza da. Create your own, ontara joan, create cards, sakatu, hola esaten da, ez da create cards, bueno. Eta topatuko dugu oinarrizko txantiloia. Txantiloi honen gainean hainbat aldaketa egin ahal izango ditugu eta horrela sortu gure postala. Lehenengo gauza egin behar duguna da, kategori bat aukeratu. Bai? Ondoren kolore bat aukeratu. Eta berak ematen dizkigun irudien artean bat aukeratu. Irudi asko daude, hemen hainbat kategorietan bilduta, eta orduan, bueno, guk aukeratuko dugu. Nahi duguna, bai? Adibidez, orain, testo bat sartuko dugu. Bai? Eta, preste edukiko dugu gure postala. Orduan, orain elkarbanatu egin behar dugu, hainbat aukera ditugu. Lehenengoa, save, sakatu, eta orduan, lehenengoa hauxe da. Zuzenean webguneak usten digu posta elektronikoz bidaltzen, postala, orduan aski dugu, hemen postal bidea sartu, mezutxo bat idatzi eta bidaltzearekin. Eta gero, badugu ere, enbotatzeko aukera, horrela gune dugun webgune, blog edo abarrekotan jarri izango du postala, horrela ikusteko moduan, ikusi hemen egin ditugun probak, orduan bertara gehituko dugu, orain sortu duguna. Aski dugu bertan HTML kodean HTML moduan jartzearekin, webguneak eman digun HTML kode hori kopiatu eta itxastearekin, eta horrela, ikusten duzu, hemen txagertuko da, guk egin dugun hori. Oso modu egokia da, esan bezala, blog batean, edo beste webgune batean, edo aukera ematen dugun leku batean, gure postala ikusgai jartzeko. Bestela, bidaltzen badugu, bestela ere ematen digu nolabaiteko lotura zuzen bat, bai? Hori kopiatu eta bidaltzen digun edonork topatuko du, hauxe, guk egin dugun postala, bai? Horan hauek dira oinarrizko funtzioak, gero asko gehiago ditu, baina horietarako zuek saltzeatu eta trasteatu ados. Honekin, postal txukunak egin ahal izango dituzu. Aio!